Arratsaldeon, Euskal Elkargoko gure ordezkariek nabarmendu duten bezala, Parisekin izandako 2 urteko elkarrizketen ondotik, egun, salbuespeneko neurriak kasik bukatuak dira. Honek, ez du haustura diplomatikorik sortu Espainiar estatuarekin. Historiaren zentzuan doanak, sosegatzearen eta jendartearen gehiengoaren nahiaren zentzuan doanak, bake prozesua elikatu besterik ez du egiten. Urruneago joateko indarrak hartzeko, egina izan dena kontuan ardezagun. Izan ere, atzoko blokeoak gainditu diren bezala, gaurkoak ere gainditu beharko dira. Bai, gaur, blokeo gisa izendatu dezakegun egoeran gaude. Etapa baten bukaerara iritsi gira, baina gure solaskideek prozesuaren bukaeran girela uste dute. Eta ez da hala. Salbuespeneko neurrien eta bortizkeria politikoaren bukaera ez dira bake iraunkorrerako eta elkarbizitzarako baldintza bakarrak. Guziz beharrezkoak diren baldintzak dira, baina ez nahikoak. Beraz, bigarren etapa bat ireki behar dugu. Eta bederen, 3 arrazoi ditugu hortarako. Berriz diogu, Ministerio Publikoaren jarrera lurralde oso batek galdetzen duen bakearen kontrakoa da. Iragana ez errepikatzea bermatzen duen egoera politiko berria ukatzen du. Euskal Herriko testuinguru politiko berria kontuan hartzen hasi diren epaileek baldintzapeko askatasunak onartu dituzte. Eta ez dugu Ministerio Publikoa erabaki horiek kolokan ezartzen gehiago ikusi nahi. Eta preseski, martxoaren 13ko Jakes Esnalen epaiaren adi egonen gira. Bestetik, apirilean, kartzelan, 30. urtea beteko duten 4 preso ditugu. Unai Parrot, Espainian. Jon Parrot, Jakes Esnal. Txistor Aramburu, frantsesean. Azken 3 duela 10 urte baino gehiago bete zuten ezagizitzaien segurtasun zigorra. Presondegian mantentzea, engaiamendu ezberdineko jendean artean sortzen ari den horrekarekiko zentzugabeko mehatxua da. Jende horrek guziak mingarria den historia batetatik atera nahi dute. Pertsona horiek presoa txikitzea, heriotza zigorrera kondenatzea da. Naiz eta ezala izendatu. Egoera hori erreala izan daiteke. Etxean eta bizirik nahi ditugu, eta hortarako borrokatuko gira. Azkenik, hemen, Euskal Herrian, beste herrietan bezala, bake prozesua, elkarbizitza eta kaleratzeko perspektibarik ez duten presoak, bezalako kontzeptuak, ezin dira bide hori berean kokatuak izan. 2020 urteak mugimenduak ekarri beharko ditu 3 puntu hauetan. Ez dugu onartuko pasatzen den denbora inmobilismoaren sinonimo izaitea. Ez dugu onartuko bide bakarra aintzinatzea delako. Ezin gira geldirik egon, ez da gibelera egin ere. Kosta la kosta bidea irekiko dugu. Ko urtarrilaren 11 honetan, Madridi zuzentzen gatzaizkio gobernu berri bat hautatu izan baita berrikitan. Bere buru den Pedro Sánchez presidenteak kartzela politika aldatzeko borondatea adierazi izan du. Gaur,
hitzetatik ekintzetara pasatzeko aukera irekia du. Eta Parisi ere zuzentzen gatzaizkio. Joan den udan Emmanuel Macron presidenteak egindako adierazpenak kontuan hartuz. Ez ditugu hitz horiak pasatzen utziko. Eta galdera bat ere pausatzen dugu. Nola egiten dugu historia errepika ez dadin? 2020 hitz horiek ekintzetan bilakatzeko urtea izan beharko da. Bukatzeko, gure engaiamenduaren oinarria dena berretsi nahi dugu. Bake prozesua elikatzea, presoen gaiari konponbide integral eta behin betikoa emaitea, eta biktimei kalterik ez eragitea. Iraganeko sofrimenduek ezin dira etorkizuneko traba izan. Biktimak errespetatzeko modu onena, historia ez errepikatzeko egin behar den guztia egitea baita. Segi dezagun gure aniztasunean konfientza izaiten, prozesua elikatzen eta botere publikoen implikazioa handiagoa larrikatzen. Mila esker.